Gure ustez, gaurko hitzaldi guztiak oso garrantzitsuak dira eta izan dira, baina azken hau bereziki kontuan hartzekoa da. Hurrengorako igual ordena aldatu inbarko genioke. Hezkuntza eremu estrategikoa dela uste dugu eta funtsezkoa da arlo horretan ere burujabetza teknologikoak duen garrantziaz jabetzea. Gaur egun, Euskal Herrian egoera zein den ikustea eta martxan jarri diren esperientzia txiki batzuetan ere arreta jartzea merezi du. Helburu hori betetzera datoz, Alex Gabilondo eta Sonia Ortiz de Arri, Irungo eta Donostiako berritzegunetako kideak urrenez urren. Eguerdion, eskerrik asko Iametxeri aukera emateagatik eta zuei honaino iristeagatik. Pixkat Sonia eta bion artean egingo dugu, bio gara berritzegunetako langileak, berritzeguneak irakasleen laguntzarako zentroa gara. Berak lan egiten du Donostiakoan, Donostialdean, eta nik Bidasoa eta Oarsoaldean. Hoi esan da, gure asmoa zen pixkat ikustea, nola dagoena panorama, burujabetza teknologikoaren panorama hezkuntzan. Eta zaila egin zaigu, esatea nondik hasi, zen eta hezkuntza non hasten da, hezkuntza departamentuetan edo, eta ez, iruditzen zaigu hezkuntza familietan, norbera badu bere hezkuntzaren ardura, familiek ere ardura handia dute, ikastetxek nola ez, hezkuntza administrazioak, mi hasiko naiz pixka goragotik, zen eta gure hezkuntza sisteman gida lerro nagusiak ez dira markatzen ez Iruñan, ez Gasteizen, ez Madrilen. Gida lerro nagusiak hezkuntzan OCDEk markatzen ditu. Eta OCDEk zera Europa, Mexiko, Ipar Amerika, Turkia, Japon, Korea eta Australia, Chile, pixka da mendebaldeko ekonomia kapitalisten erakundea, eta arek markatzen du, kuriosoki, herri hauetan nola zer eta nola irakasten den. Eta esate baterako, damagu azkenengo urteetan, irakasten dugula kompetentzietan oinarrituta. Ez da, hainbeste garrantzi ematen zaio, ez zaio garrantzi handirik ematen ezagupenari, baizik eta gauzak nola egiten diren jakiteari. Alegia, gauzak egiten jakin, bai bizitza arruntean eta batez ere lanean. Alegia, nahi gaituzte, efiziente, nahi gaituzte, kompetente. Eta hori dana OCDEk markatzen du. OCDEk markatzen du eta gero ebaluatzen du. Gure eskoletan egiten diren azterketa nagusiak PISAk egiten ditu, eta ikasleek egiten dute PISA azterketak, baina gero azterketa horiekin ez da ebaluatzen ikasleak. Azterketa horiekin ebaluatzen dira hezkuntza administrazioak. Alegia, azterketa hori pasatzen dute Eusko Jaurlaritza, Nafar gobernuak, Espainiakoak, Korea, Finlandiak, eta horrek neurtzen du, eta horren arabera gero egiten dira administrazio horiek egite dituzte ajusteak. Pixkat hori nahi nun hortik hasi ikusteko ere burujabetza teknologikoaren alorrean eskuak erdilotutak ditugu nahiko goitik. Pixka zentratutak gehiago Euskal Herrian, nik aukera izan dut eskolak emateko Nafarroan eta komunidadean, eta nola ikusten dut? Ikusten dut pasat dramagula 30 urte Microsofteko produktuak irakasten. Ni hasi nintzen MS2 irakasten, ni eta gainako irakasle guztiak, irakatsi dugu MS2, irakatsi dugu Windows, irakatsi dugu Office, alegia Word, Excel, Access, PowerPoint, eta hori daramagu 30 urte irakasten. Alegia, multinazional baten produktu erakusten diegu ikaslei, besterik gabe. Inolako dudarik gabe edo planteamenturik gabe. Azkenengo urte hauetan gauzak aldatu dira merkatuan, ordura arte
softwarea beti zegoen ordenagailuetan, baina azkenengo urte hauetan badago beste tendentzia bat dela software as service, eta zertan datza, softwarea ez duela beti zertan egon behar ordenagailuan. Eta gu posible dugu aplikazioak erabili, enpresa hauen ordenagailuetan daudenak. Eta hor fuerte, aitzindari eta oso fuerte sartu zen Google. Eta bueno, nola eskoletan erabiltzen ziren eta erabiltzen diren ordenagailuak, zatarrak eta gaina Windowsekin ez dute funtzionatzen, egin kontu ikaslek erabiltzen dituzten ordenagailu gehienak 2009koa direla, eskola zera, Patxi López eta Zelaren garaiko eskola 2.0ko ordenagailuak erabiltzen dituzte, guen beteko dituzte, laster beteko dituzte 11 urte, eta ja berez txikia zatarra bazireu, pentsazezu 11 urte pasata eta Windowsekin zer egin daiteke ordenagailu horiekin. Orduan, nola eskoletan ezintasuna dago gauzak egiteko, denek eskola gehienek jo dute erabiltzea software, Googleko software. Orduan, eskoletan pasaba ditugu urte asko Microsoft erakusten, azkenengo urtetan zentratzen ari gara atope Google irakasten. Irakasten diegu ikaslei, Gmail nola erabiltzen dan, Google Docs, Drive, Drive-ena gaina aipamen berezia du, zen eta guain arte ikasle gordetzen zituzten gauzak bere ordenagailuetan, bere USB-tan, baina guain ja ez, guain ja ikasle gordetzen dituzte gauzak Drive-en. Eta Drive zer da? Drive da, hain zuzen ere, estatu batuetan dauden zerbitzaria dira. Orduan, ikasleen identidadea, datuak, azterketak, informeziko teknikoak eta bar, dana dago gordeta ordenagailu hietan. Eta ezin da inozo izan ordenagailu hietan mineria egiten da. Alegia, datu horiekin, danakin, enpresa handi hauek aztertzen dute eta teatzen dute datuak. Eta leheno batek komentatu, jokabide orokorrak nahi dituzte. Ez da bakarrik jokabide orokorrak bilatzen dutena, jendeak zer konsumitzen du. Ez, jokabide personala, partikularrak ere bilatzen dituzte. Deno dakigu, bilaketa bat egiten badu Googleen bidai bat, edo imprimagailu bat, bakigu urrengo egunetan horren gaineko propaganda agertzen zaigula guri. Zergatik? Egiten den segimendu nahi dituzte gure datuak ez bakarrik jokabide orokorrak izateko, baita ere jokabide personalak eta partikularrak eukitzeko. Hori esan da, guain irakasten dugu, erdizka, multinazional baten programak, Microsoftenak eta besterenak, Googlenak. Baina gaina badago puntu bat arazo hau larriagotzen duna. Da, guain badago la tendentzia bat, ordenagailuak ez erabiltza. Bezik erabiltza gailu batzuk, izena dutela Chromebookak, direla Googleek diseinatutako gailu batzuk, non bakarrik erabili daiteke Google. Zu pizten duzu, esaten diozu, zein zaren, zure Google identitatea ematen diozu, eta arrankatzen du aplikazio bakarra dute. Eta da, Chrome navegatzailea, dela Googleen navegatzailea. Ez dago beste programari. Programa bakarra du, sartzen da Googleen, eta gero hor noski zuia identifikatu zara zure Google kontuarekin, eta navegatzaile hori hobetzita dago Googleeko produktuak eskaintzeko. Orduan, gaur egun ikasle askok ez dakite ere zer den programa bat instalatzea, bakarrik dute makina batzuk, non ibiltzen dira Googleen barrenean. Hori eskola publikoetan gutxi ematen da, eta eskola publikoek normalen ez dakate, eskola publikoetako gurasoek ez dakate posibilitatea ordenagailu, katxarroak erosteko, baino itunpeko ikastetxe gehienetan eta ikastoletan aparato horiek erabiltzen dituzte. Hori esan da, administrazioak ze jokabide hartu dute. Administrazioek beti externalizatzen dituzte, bere jokabidea da produktuak externalizatzea, eta negoziatzen dituzte gauzak Bartoloekin, eta hemen Bartoloak izaten dira Google eta Microsoft. Orduan, Nafar gobernuak negoziatu du Googleekin Nafar guztien identidadea izango dela Googleena,
Eta Eusko Jaurlaritza betidanik egon dela sotrinko lotuta Microsoftekin, negoziatu du Microsoftekin irakasleen identidadea Microsoftena izango dela, eta irakasle.eus kontuak danak dira Microsoftenak, eta okerrez banago da, torren kursotik aurrera, ikasleen identidadea izango da ikasle.net, eta ikasle.net izango da Microsoften kontu bat. Microsoften kontu bat, eta horrekin lotuta etorriko da bere OneDrive, bere Office 365, eta orduan, labur biltzen, eskoletako panorama da multinazional biren gerra komerziala handi bat dagoela, Google eta Microsoft, eta bueno, hemen eskola bakoitza eta administrazio bakoitzak egiten ditula konpontxoak Bartolo batekin edo bestearekin. Bueno, eta esango duzue, joder, gure seme alaben hezkuntza zeinen eskuetan dago, nola, ze gaizki tratatzen duzue gure seme alaba, kontua ez da hor bukatzen, eta hezkuntzaren parte handi bat etxean gauzatzen da, parte handi bat, eta askotan importantena. Eta askotan ikusten dugu hezkuntza munduan ibiltzen gareno, kezkatuta gaude ere, etxetan ze jokabidea dauden. Eta jokabide arrunta da, umei 10 urte inguru dutenean, gurasoek oparitzen dietela Googleko gailu bat, eta sortzen dietela bigarren Google identidade bat, normalean adina faltsututa, ebitatzeko arazoak, eta umeak hasten dira bere bigarren Google kontuarekin, argazkiak igotzen datuak, lokalizazioak, dana onartzen dute, eta bar. Hori da pixka bat, panorama ilun samarratea zai, baina nik uste dut errealitate gordina hori dela. Eta guain Sonia saiatuko da panorama ilun honetan ze argi izpik edo ikusten diren, eta dana ez da iluna. Bai, oso motzen egingo dut. Azkena izatearen abantaila da besteek jakan dutela denbora, eta orduan bai alabai motzen egin behar duzu, eta hori izango da nire asmoa. Eta bai, Alexek aurkezte du digun panoramaren ondoren, ziurrenik gutako askori gogoa eman digu hemendik altxa irten korrikasi eta nun baten gure burua, hau ez da. Ez, txena. Hau bai da, baina itxoen. Hau azkena da. Bai, hau honekin. Bai, mesedez. Bueno, efektua galdu du, baina hau esan asmoa ez, bai denei beldur pitin bat sartzen zaigula, horrelako panorama latza nondik nora joan entzun ondoren, ez da? Baina, bueno, hola da, baina niri tukatu zait, hemen adieraztia, badagoela ere bai alternatiba bat, eta oso ondo dagoela alternatiba hori zein den ezautzia, eta hortarako gaude. Azkar bukatuko dut, eta 6 galderak eginek planteatuko dut alternatiba multzo hori. Izan ere, guk geuk egin dizkigu gure buruari galdera horiek, eta irakasle eta batzuetan ikastetxe bezala, erantzuna eman diegu galdera horiei eta aukera moduan aurkeztuko dizuegunak izango dira. Lehenengo galdera egin beharko genukena litzateke, baliabide digitalak eskintzen dizkigu gure ikasle, gure seme alabei, eta baliabide digital horiek zeinen jabetza izan beharko luke, ikaslearena berarena, ala ikastetxearena. Eta guk uste dugu, bainepin hezkuntza publikoan lan egiten dugun momentutik, lehenik eta behin, eta ikasle guztien inklusibitatea eta kompetentzia digitala bermatzeko modu bakarra dela, ikastetxeak jartzea ikaslearen esku behar diren baliabide digital guztiak. Hori litzateke aurrekaria.
Behin aurrekari hori asentatuta dagoela, hurrengo galdera egin beharko genukena litzateke, bueno, eta zer erosten dugu? Chromebook bat edo betiko eramangarri bat. Eta nik uste dut honezkeo zuek denak ja galderaren erantzuna badaukazutela, izan ere hemen betiko Chromebook baten, betiko eramangarri baten alde egingo genukelako autua, ematizkigulako Chromebookek emango estigun hainbat aukera. Hala nola asko aldakorragoa dela, posible diala instalatu modu errez batean guk aukeratzen ditugun sistema eragileak, eta gainera bertan Alexek aipatu duen bezala, posible dia instalatu aplikazioak Chromebooken egin ezin den bezala. Ados, baditugu ikastetxe eta baliabideak, baditugu eramangarriak, eta eramangarri horietan zer instalatu, ez? Litzateke hurrengo galdera. Software librea edo jabetzako sistema eragile eta aplikazioak, baduzue erantzuna, ez? Guk irakasle talde zabal batek egiten dugu software librearen aldeko apostua, izan ere, kontsideratzen dugu, badituela abantaila asko eta argumentu ugari bere alde egiteko, ezta? Eta besteak beste, lehenik eta behin euskeraz dagoela, gastu asko aurrezten diala lizentziatan, Pasaiko udaletxeak jada erakutsi digun moduan, eta pixkat filosofikoagoak jartzen, herritar askeak sortzen dituela, eta aipatu ditugun monopolio hauetatik libreago egiten dituela gure aurrak, ezta? Eta, hemen aipatzea uste dute zilegi dela, librezale eus taldeak egiten duen lana euskarazko software librea sustatzeko, eta konkretuki hezkuntzako eremuan baita ere sortu den beste librezale talde bat, hezkuntzan librezale izena duena, bai? Ados, baditugu orduan baliabide digitalak, badugu software librea, baina konkretuki ze software libre instalatuko dugu eramangarri horietan. Gu egiten dugu apostua Luberriren distribuzioaren alde. Luberriren distribuzioa erkidegoko sarerako oso ondo egokituta dagoen Linuxeko distribuzio bat da, konkretuki gure Alexek garatuta eta bultzatuta, eta zeintzuk dira abantaila nagusienak? Ikastetxeetako domeinuan zuzenian sartzen dela, gainera mapeatzen diren karpetak Windowsen Luberri sisteman ere zuzenian mapeatzen direla automatikoki, oso sistema eragile arina dela eta horregatikan gure ordenagailuei biziraupen askoz luzeago emanaldi zaiokegula, eta irakasleok hezkuntza arloan behar ditugun aplikazio gehienak, denak espadira ere, bertan badituela aldez aurretik instalatuta. Eta hortaz gain, zer esanik ez, euskeraz dagoela, ezta? Orduan, badugu sistema eragilea ere bai, eta baditugu aplikazioak. Pilo daude, honezko ez bakarrik asko daude, baizik eta oso erabilterrazak dira, interfazea grafikoak intuitiboak dituzte, eta edozein eskura eta edozein erabilpenerako egokiak diren aplikazio ugariak dituzte. Esate baterako, nire aita jubilatua da, ordenagailuetan inoiz ez du izan eskarmenturik, ez diot Luberri ipini, baina ordenagailuaren Windows sistema eragilea izorratu zituen momentuan, nik Ubuntu bat ipini nion, eta izen astu zaitu. Rafak aipatu digun bezala, formakuntzarik gabe aurrera egin zuen, eta horde jarraitzen du bere portatilean Ubuntu erabiltzen. Beraz, nire iritziz oso transizio erreza izan daiteke erabilpen mailan aplikazio hauetara gure burua jotzen dugunean. Eta gero, esatezu baina irakasle bezala, konkretuki gure egunerokoan, ikastetxeak edo zuzendaritzak ez bagaitu bultzatzen, ez bagaitu babesten, ez, horrelako sistema eragile edo horrelako ingurugero batetan lan egiten laguntzen ez bagaitu, zerbait egin aldezakegu, bai. Lehenik eta behin Moodle hezkuntzak eskaintzen du. Eta zergatik erabili G Suiteko Classrooma Moodlea baldin badaukagu, euskeratua dagoena zuzenian eta gainera tresna interesgarri gehiago ere eskaintzen dituenak. Zergatik ez erabili Firefox
Chrome erabili beharrean, bai, ziurrenik zuen eskoletako ordenagailu guztietan Firefox ere instalatuta baduzute, eta berdin Office bulegotikako aplikazio sortarekin. Badago LibreOffice aukera ere bai, gure esku, eskola guztien esku, eta egonezko ere bai IKT dinamizatzaileari instalatzeko eskatu, eta modu arin eta azkar batian erabiltzen hasi zen ezaketen irakasle bezala. Eta baita etxean, ez? Eta bide batez aipatu baita ere, Nextcloud, sortzen dugun edukia gordetzeko erramienta interesgarri bezala denen eskura jartzea, agian erronka konplexuagoa bada ere, jada esan badaudela irakasle batzuk baita ere Nextcloud erabiltzen hasi direla bereien arteko edukia trukatzeko garaian. Orduan, badago etxean eta irakasle xume bezala ere zuen esku aurrera pauso bat egiteko aukera 3 aplikazioekin besterik ezean. Eta hori da dena. Honekin Google, Microsoft edo Appletik aratago, argi pitxin bat ere ikusi daitekela erakutsi nahi izan dizuegu, eta lehen ere aipatudan Richard Stallmanen hitzak hona ekarriz, ikaslei software librea erabiltzen erakustea, gizalegezko ikasgai bat praktikara eramatea dela uste dugulako gaude hemen. Mila esker. Bueno, honekin iritsi geha amaierara, ez dakit Alex eta Soniarentzat galderarik badaukazuten. Eskerrik asko denoi etortzagaitik, eskerrik asko baita ere Euskara Bilduaren 8. edizio hau posible egin dezuen guztioi, eta espero dugu datorren urtean ere elkar ikustea. Mila esker.